Txorienetarrak urte berrion eta ongi etorri gure etxera. Padri, zelan amaitu urtie. Ondo. Juergan beti da, politx. Bai, juergan, bai, ajerik ez. Ez ajerik inoiz, hemen nau. Bai, gustora. Bai. Esaten dago sartzaruan ajiak irauten dagoela bizpairu egun, da ikusten ez da hemen fresko. Oso ondo. Bueno, hola nahi zaituzte guk zuei ere, fresko, eta pentsatuko zenuten gaur ingo dolako egun errezeta berezi bat, ero zerbait harina, este beukaran pixkatolan gehiagizkoa jandeu. Ba ez. Txal muturrak saltzan prestatu behar ditut. Hala. Gure etxian, txal muturra jazteko gogoa geneukan, desera, aitzakia txorienen prestatzea zuentzako eta txal muturrak. Gero zupetzeto zu, taperrean eramatia, igual hemen sobra, hemen ez da sobraten ez, igual. Txal muturra nik uste sobrako diela, bitu jo. Eta txalan adia, Justu zu hemen. A ber? No, politxa bai. Bueno, politxa ero ez, lehen bihotetxue baseukon, eta hemen ibili gara, hemen iletxoak eta eukiten da bez, eta ero hartu eta bizarra moztekoakin. Hori bai, depilazio laserra. Bai, laserra ez daki, baina hinin berzaio zerbait, eta jateko ez dira oso atseginak egiak, nahiko txalanak eta behianak gogorrak izaten dira, orduen horrek ondo garbitzea komeni. Nola egingo dugun errezeta hau? Lehengo txal muturrak urrotzakin estali eta irekin aldi bat ingo diogu. Ur garbiarekin jarri, porru batekin, azenario batekin, tipula batekin, lau atal beratxurikin eta lapiko askarrean, 35-40 minutuan egosiko dugu. Saltza egiteko, beste kipula pare bat erregosiko ditugu, botako izkiogu egositako barazkiak gehiura eta ardoa pixka bat eta tomate saltza pixka bat, eta hori birrinduko dugu eta hori izango da saltza. Txal muturra ataletan moztu, irinetik eta arrautzatik pasa, frigitu eta saltzan sartu. Eta lagungarri moduan, asa eta patata pure bat eramango du. Eta hau janda gero, botalduzue, 4, 5, 6, 8 ordutako siesta, ero urrengo egunen arte, luego. Potente, hasiko gara, 2023 urtia. Bai, potente, tontakeriak gutxi. Eta daukot ideia bat, hau nire txal muturrak. Bai. Aldotzazu deitu, zuzenian, muturrak. Ales, eskatzen guztau. Ez diate nien eiko ordaintzen, Eta txerrianak izango, basira, nola? Zela? Ez dakit, galdetu. Horrek ez dauka zentzurik. Patri, ni oso txarra nazo dako. Horrek ez dauka txisterik. Txal muturrak egizan, eta oikoena ero normalean bizkaitar saltzarekin prestatzea izaten da. Bai, hori makiatzen da gabizenian ontxe etorri garenien gaur. Bai. Hori lehen esaduzu ez, txal muturrakin bizinula, da nik altuzu, bizkaitar saltzan, ze, Nikolan janditxu beti. Bai, nahi duana, lehengona itzaiten hon ginela ez, makai haua iru eratarata. Bueno, nahi dutein, makai haua iru eratara prestatu nahi du txorienen, eta bitako bat bizkaitar saltza. Orduan, horrerak utziko du bizkaitar saltza egiten, eta gaur, paulako kipula saltza bat, ero, bere barazkiekin indako saltza, errezeta goxo bat. Hori, aragi bolekin eitzen dan saltzan antzerako, ez? Zazenarioa, tipula, eta... Ta ni zagarra botako dio. Zagarrak gozatu erra ematen dio, eta ni oso asko gustatzen zaitu. Olako aragiekin da, fuertekin da, zagarra ondo etortzen da. Bale, hori... Irakiten, tapagabe ez ezer, bakarrik urrotzakin nahi dugu irekin aldi bat, eta hori da, zikinak eta holan aparra botako du, eta hori kenduko du. Horrek espuma pila badauka, gero. Garbituko dugu ondo, eta eroia egosiko dugu taparekin eta barazkiekin. Patata hauekin goitu gana, atala eta moztu. Hori pasaten dabe bai, saldaketa itxitxuzunien, aragi saldaketa, ezurrak, eta holan, zati... Zikinak, esan bina, zikinak ez dauz. Zikinak beti botatzen dute, gero. Bai, da zikinak botatzen da, horako aparrak nik koiara batekin kentzatzat. Ze azkenean basalda, ura botatzen bozu, azkenean kendutotzazu daukan grasixa. Bai, baina honi, konbeniako, bera olako irekin aldi bat, ona botatzea, eta eroia, aldatu ura, garbitu, eta gainerako osagaiekin batera egostea, eta hori, lapiko askarrean, 35 minutukin egosi da, bestela, ordu terdi, 2 ordu, behar izaten ditu, lehen esan duzu, hori, ez dela errezeta harina. Eta, harina da, baina, honek bai, badauka ospia izitia oso koipetsua, baina gelatinosua da koipetsua, baina, azkenean gelatina asko dauka da, horrek emangotza, testura berezi hori, baina ez da koipetsua dalako edo astuna dalako triparako, edo ez, azkenean, dietarako... Gelatina hona da, eta kolageno eta gaur kolageno pila bat dauzka, eta jendea horri biltzen da, ez dakit nolako ordezkoako suplementuak hartzen, da, honek, interesgarria da, gaina nolako hau zatenak, naiz eta batzuei nik ulertzen dut atzera iten dien da hori, hau kulturala, eta bako zer dan zaila gaur egun? Zer?
egosi gabe aurkitze. Bai. Claro, arategietan daia egosita saltzen ditu. Saldu bai, baina egosita. Bueno, eskatzen bozu, ez? Eskatu inbar da denborarekin, eta ni azkenen momentuan ibili nintzen, ez da izan, da ikunian Alberti, jo, egosita euskatzi hor da. Ni behar dut saltzea zuei. Da zein zinun eskenien. Ba, erotu inaz, eta lortu ditut, baina moitu behar izanaz, hor badao San Antonion, Zornotzako auzoan, eta larrea, elkarte badao, eta iken dutena aragia eros, eta beraien moztu, eta eskoletara, eta olako tokietara, eta telefono eman ziaten bereia, eta euskazue bi mutur da. Bai, torri da. Eskerrik asko, benetan, erotuta ibilinaz, eta egun berezi hauetan gainera... Zaila da zelen, joeten zinen arategi xetara eta aurkitzen zinun, olako tripakixak, eta ez dakit, olako... Txarriankak egosi gabe... Aurkitzen zinen, olako gauza pila, eta gaur egun zoiaz, badi olako leku dotoriak, eta ez... Bueno, lehme dotoria ziren, baina olako gauza saltzen zituzten. Baina, bueno, zuk bakizuz esate duten nik. Ontxe zoiaz da, ematen dago lan luxuzko dendak, ez? Izaten dira lan egurrezkuak beltzak eta dana garbi aukitzen dabe. Lehen izaten ziren, hori. Betikoak, ausokuak, ez? Eta hori bai kostaten da aurkitzea. Zen nik uste dut, jendiagia ez dagoela olako gauzarik jaten lehen. Hori, ez? Makiatzen gabizen da, honei buruz berba itxen, eta hori, nik joan zen urtean, nire urte betetzean, ospatu nahen Madrilen. Javi Estebezen tabernan hori, la taskeria deitzen dana. Eta orduan itxen dago kaskeria, baina oso fina, dauka Michelin izar bat, beraz oso ondoko sinatzen dabe, baina adibidez, tripaki batzuk. Edo, hori, tripaki desberdinak. Eta ni, desiatzen da, nire mutila... Tripa botatzen, ez dakitzu zelako aurpegixe jartzen zitxun, hori jaten zain bitartean da. Niri asko gustatzen jaten gauza bada, baina gaur egun be, ez da oso modan edo, ez dakit. Galtzen ari den gauza. Gero eta lehen egia da, arategietan nolakoetan, hori, tripakiak eta aurkitza normala da, eta oin batzuk izaten dute, eta bezaskotan ez eskatu ezean ez daukate, eta gehien bat egosi gabe egia da, honek egosketan, eta, botatzen du bere usaia, daukana. Eta jenteari, desatsegina egiten zaio, baina salorean usaia besta oso atsegina, eta jenteak jarraitzen du, ez? Eta nik uste dut horrek galtzen ari dela, jenteak gero eta gehien bat, olako gauza jateitu gehiago jatetxetan, etxean inok ez du prestatzen, azkenean, egosketa dauka, bere egosketa luzea esan dezagun, lapiko askarrean askarreten dana, eta botatzen du, usaia, berea botatzen du, baina jenteak ez du nahi usai hori orduan egiten duena da, erosi egosita, eta gero etxean bakarrik arrautzestatu, eta ala ere oso jente gutxi egiten ditu ja horrelako errezetak. Nik uste dut, zoritxarrez ez dakit, galtzen ari diren errezeta dira, olakoak pena bada, benetan, eta gure etxean, esate dizut, nik batzutan pikote, maialen zene, superstatzia holan gero, gaina, sobrak eta zerbait etxera iristen da beti, eta bazigor aspaldi, muturrak ez ditu jande, egia da, txurienen, uste dute egin genituela, lehen urtetako batean, muturra prestatu genituen, baina geroztik ez, eta badago jendea, gustatzen zaio loloko gauzak, eta hemen daukazue, nola prestatzen dien, saio bat, ez, horren inguruan. Bale, patatak egozten, hemen, asa, induana da, lehen, moztutan eukana pixkat, erdiko surtoiak kendu diot, eta hemen egozten. Hone behar ditu hori, 10-15 bat minutu egozketan. Lapiko askarrean iten bauzue, 5 minutuan egozita gongoza. Baina, gaur ikuste duzue, hemen dana pilatzen aiza dela. Egozita gero, asa egozita gero, bai ingo duna, nik etxean gaina, gabonetan oin induguna asa horrela jandu. Egozten du lehengo, eta egiten dut olio erre bat, baratxuri atal batzuekin, horra botatzen dit, eta hor usten dut konpotatzen egiten da, gaina konpotantzeko bat egiten da, ondo egozita, eta hori da, zoragarria, sarreroakoen ondoren, bai hori, gure etxean. Zuenean, protozesua, osua da. Prauku. Bakitzu, norendako die honak txal muturrak? Norentzako. Txakurrentzako. Ai. Txakurrentzako, eskenean kolageno asko dauka, eta txakurrak murtsikatzeko eta erabiltzen daue da, aginak garbitzeko eta euren digestiorako ona di. Gordinik janbide baina bai. Nik nire txakurra jematu dutzat barf elikagaia, dala Bones and Raw Food. Dala, hori izulita? Dana gordinik jatea azkenean, nire txakurra jaten ditu esurrak, jaten ditu aragisak eta
fruta eta barazki desberdinak, jogurrak, arrautzak, baina dana gordinik. Eta pentsua, gaur egun, pentsuak eta horiek, ze jende gehienan ni suposate dut, etxean, baina txakurrei pentsuak emango dizute, hori bakoitzan arabera, eske gaur egungo pentsuek eta, badituzten osagaiak esti oso osasuntxuak, ukitzen dabe, patata eta zenario pila bat, eta gero aragixan Zati txarrenak eta igual horren euneko 10 da gero ukitzen dabe hori. Irinak, azukriak da txakurrak bihar ez ditxun gauzak azkenean. Orduan, ematen botzazu, etxeko jana da ona, asko zueto. Da azkenean gauza honek bai, merkiek izaten die. Azkenean hori ez, oiuen hankak, edo txalan lepua, estarrixa da, olako gauzak izaten dien merkiak, eta hori, niztak, Eta txakurrek, ni lagun bat teoria ez neukan, arek esaten pentsuarekin, bere txakurrak puskerrak oso usaintzua botate zitu. Ez, serio, igual juten zan da, igual egun batzuk kanpora, eta etortzen zan da, aita, eman diozu pentsua txakurra, ez? Ostra, eta puskarretan nabaritzen zen. Bai, azkenean, digestiorako, igual. Klar, zer jaten duzun, orduan? Bai, da, oitxuta bada, gauza batera, azkenean, bestio emate dutzazu da... Aitor, sartu hemen, ikusten duzue, aparra hau salda bat izango bazan, Patrik esaten duena, hartuko den duen, bitxadera, eta kendu ingo denuke horrela. Tak, baina guk, nahi duguna da hor, irekin aldi bat horre ematea, eta gero ez, dagoeneko, hau zu barrura, eta hemen asapila bat daukagu, baina asau gero murrizten da, geratzen da esertan, Hori da... Zia zerbak eta horrela. Zia zerbak itxeitxu zuen moruen. Sartu zuelan 300 gramo espinaka sardain batera, eta gero 2 minututan, holako gauza txikitxikitxu bat geratzen ezer. Orduan hau, kanpora, zikin hauek, kanpora, eta garbitu ingo ditu hemen urrotzetan pixkat, Bai. Garbitu, eta gero ur garbiarekin, barazkiekin, eta horrekin bai, egosiko dugula, hoxe. Zuk ezagutzen zuelan esnak geixa, zuek ezagutzen baitxo zuek txakurren dago da onak dien elikagaiak bidalitxorien abildua eitb.eusera da irakurriko zuegu. Nik irakurri dut diela onak untxixan belarrixak. Ez ditutolan belarrixak bakarrik aurkitzunik arategixetan, igual erosten baitxuzu, baina bai, onak omen die. Oiuan lepuak, erosamak oso onak diela esaten da. Bai, hori bai. Hori entzun daukat. Hankatxuek, eta ni txinan bizitzen egon nintzenean horrek hankatxuek, ez ditu, txakurrek ez, jatetxetan eta zerbitzatzen zabien, da holan txikitsuak, horrek txikitsuak, eta die, ez dauke haragi haundirik. Eta holan xurgatik dira oso gelatinosoa. Oiuan hankak eta, onjara jentiak ez dauko itxura, baina hori jaten izan die peti, eta nik goratzen ez horre jan izan, eta onjara... Arategian eskatzen mozu, bebai izaten dituzte. Bilboko taberna honetan zelan deitzen da? Joda, Aldezarrian taberna bat, saltzen da bela oiaskuan... Hau, kresti. Kangarra? Bai. Da hori txen dabe pintxo moruan, oran perretxikuekin zerbitzatzen daue, gisatua, eta da oso gozua. Bai. Beti gazten da zerrak. Muturrak, kipula bat, zenario bat, porru bat garbila, eta zagarra ontxe? Ez, zagarra gero saltze jo. Baratxu herri atalak 4-5, beldur gabe, eta tapa. Eta gero, oin jarriko ditut, tokipila bat, pixka bat iten duanean hemen, jarriko dut kipula, beste kilpula pare bat, erregosten zagarrarekin, eta hori bai izango dela saltzarena, bai izango da saltzara, jungo da, hemengo barruko barazkiekin, eta saldaren, dena ez dut erabiliko saldaz. Hemen da, olarro sopa egiten danean moduan. Ez da gizu, olarroa beratzen jartzen da, eta batzuk ur guztia erabiltzen dute, eta batzuk ur pixkat. Nik ur guzti ez du botako, salda pixkat botako diot, eta hemengo erdia erogutxo gara era. Oso Eta oin ez ez, denborak beti esan dut, 35 minutu. 35 minutu ez da oin dizik. Baizik eta tutua ez danetik, hortik hartzen da denbora. 35 minutu tutua igotzen danetik. Ez dakit zuen etxean zen olako lapiko askarra daukazuen, horbe mundu pila bat daude. Nikolan eta horre badaude batzuk diela super askarrak eta esaten diena. Bai. Eta nik uste dut, probatu zazuen lehenengo 35 minutu. Nik 35 minutu ingo nuke, utzi bera ostutzen, zesta berdina 35 minutu, eta ero askar zuek ostu, ero 35 minutu, eta ero bera bakarrik ostutzen. Eta, laban bat hartu, zulatu, eta ikusten badu zuek biguna dauela, kanpura. Orduan, uz dezagun, 35 minutu pasatzen, uz dezagun, asa egosten, eta gero etorriko, Muturrak egosita,
patata, egosita. Asa, Egosita? Ona zara, Patrizia. Ona zara. Bueno, oin ingo duguna da. Hemen saltza jarriko dugu martzan. Orduan, olio txorrota daun bat, eta pare bakipula dauzkadanak hemen moztuta, jarriko ditut erregosten. 5 minutu erregozi ondoren, hemengo barazki hauek, botako izkiot, azenarioa, beste kipula eta baratxuriatalak, eta porrua, eta hemengo salda pixka, baina lehenko ardo txuri pixka bat, tomate saltza, eta listo. Gutxinaka. Bai, eta hemen, falta ziguna da, olio errea egiteko asa botatzeko, orduan botako dut, olio txorrota on bat, ona, bildur gabe, eta gorrituko ditut baratxuri atal hauek, hemen daude 2 atal. Hauek gorri daudenean, asa ertara botako dut, utziko pixka horre erregosten, eta ero purea tingo dut horre patatarekin da honekin naztuko du. Ze goxua. Bueno, gero esan, probatu da. Bai, baina, itxura bintzat, goxua da. Bai, benetan goxua da. Txakurrentzako hori, txal muturra gordinik, eta guretzako saltzan, krema honekin, eta... Bai, txakurrek ez dilako hain exigentiak, orduan, ero zuriak prestatzen oso lan egin da. Exigentiak ez, baina ematotzazu aukeran, igual aukerako da, bai, saltzan datorrena, Baina, eta gazkabe, txakurre beti tanak bai, bai. Bueno, no esaten, ez da. Dakat lagun bat esan ziala, probatu zu lagun baten horre janari aldatakoa, eta gozoa zegoela, baina gatzik ez zeukala bat ere. Serio? Benetan? Bai. Zuk prau zinun? Nik ez du prau. Lagun batek bakizuen nola azten dien horrek historiak beti azten dira. Kontatu diate, entzun du. Lagun batek esan dozta, beti? Ez. Nik ez du probatu, entzun da daukat, benetan, serio, eta... Ara, berak ez da, nire txakurrai ni probatu du ez dudan ezer, arek, pentsu ere probatu inzuan, pentsatu. Ez diola emango ezer, bere hori ez diona zartzen da. Igual pentsua... Super txipa sartuta daukazu, ez txakurrai txipa sartu zenian da. Ez txipik ez daukatu, Bueno, bakitzu, erabaki bat hartu dela herberetan, txakurren inguruan. Bai. Eta, kale txakurrak kontrolatzeko, eskenean pila bat dauzkalian, antzutu itxe dituzte. Bai, Orduan, kaletik hartu eta kalien bizi badie, antzutu itxe dituzte, da holan asko kontrolatu da, txakurkalien kopurua. Antzututa ero askatu egiten dituzte berrio eta kalian utzi, baina antzututa. Kalien utzi da, holan ezin dabe txakurtxu berrixak izan. Asko daude, Bai, asko egon omen die. Eta baina han oso kontzientzauta dauz, eta berez jartze dituzte bai izunak, zuk zure txakurra txarto tratatzen badozuaz adibidez, jartzetzu oso izun fuertia da kartzela da joan zeike bai. Beraz, oso ez dakit, txakurren eskubideak eta... Nik uste dut hor gero eta kontzientzia gehiago daola, eta jenteak, txakur bat nahi badu erosi, lehenengo txakurtegira eta juten da, gero eta gehiago juten da jendea txakurtegira, eta batez ere askotan gertatzen da, eta nik uste dut, eta espero dut gero eta gutxi idea da, gabonak etorri da, eta umei oparitzea txakur bat, umean nahi duelako txakurra. Argi dagona da, umeak txakurra nahi badu erosi alda, baina norberak, gurasoak, izango direla, gero zainduko dutenak txakur hori, argi behar dute izan buruan, gero beraiei tokatuko zaiela baita zaintzea. Zer, karo, zuk ez bazaizkizu gustatzen txakurrak zuri, baina umeari erosten diozu txakurra, umea agian ez, espero du ez, agian aspertu ingo da txakurra eta gero, txakurra lan handia ematen du. Animali batek etxean lan handia ematen du. Atara inbiozu da, ez da, ardura bada. Eta dirua, txakurra etxean eukitea dirua da. Dirua eta ardura, gauza on asko ematen dutzu, baina azkenean ez da jostailu bat, ez, beti esaten dana. Da, orduan, udan eta oporretan joetan denen jendea, abandono pila bat dauz, eta orduan, hori ekiditzeko edo adopzioa bultzatzeko, herberetan adibidez, zuk txakur bat edo katu bat, maskota bat, erosten badozu, ordain diozu zerga berezi bat, eta zerga hori da oso garestixa. Eurak gure dauelako bultzatzea, azkenean, animalixen adopzioa. Beitu. Nire txakurrak, hori ez, arrasakua da, bulterrieroa da. Eta jende asko pentsatzen, erosi txakua dala, edo baina guk adopta behin gauen. Bai, duna etxera etorri zanean 2 urte zauzkan. Eta txakurtegi batekoa da, bere jabiak ezin izan zauen zainu, da horre eraman zauen, da gero nire nebak etxera ekarri zauen. Beraz, bai, aldo zuen einian edo, adoptau ze, zuen herritako edo zuen baiarako txakurtegira joen, da hor egoten die txakur pila bat, jabe barik dauzenak, eta oso ona dina. Bai, eta esan dako, argi euki, umea txakurra nahi badu oso ondo, baina gero kontutan izan da,
etxeko denen lana izango da txakurra zaintzea, eta, bueno, Bai. txandakin txakurra ateatzeko, pasiatzeko, nik kontrakoa, nik ez diate etxean usten txakurra izaten, Ez. nahi dut, ez, bikoteak esan du, Ba, ez que pixu azkenean- batean etxe bat txakur bat ezin dela bizi. Ba, hori nik nire senarrak esango zotzun. Bueno, ni bebai 2 metro neurtzen da etxean desero sonau baina. Txakur bat ze, ezin da egon pixu baten. Egon like. Segun nolakoa da, ni egia esan... Neria pixuan bizi da ondo bizi da, Bai, baina zema txakur nik deitzen diet alfonbera txakurrak. Bai, hori da neria. Daude txakur batzuk, ez, baina ikuste dituzu, lotuta atatzen dituzte. Parkera, pixain, kakain eta etxera. Lodi, txakurrak Bai, animalia aktiboa aktibidadia, da, bai. behar du mugitzea. Gaur egun herri gehienetan, bai, lotutara eman da, baina ia herri guztietan daude zelaia txakurra askatzeko, Bai. korrika itxeko, Edo juntzaitezte mendira igo. Mendian ere kontu zibili, hori bai, han ardiak ero behia ero ganaua badago, lotuta eraman, hor kontutan izan, txakurra ondo erakutzita badaukazue, bueno, baina hor, errespetua hartzaiei da hori. Baina, ni uste txakur batek behar duela movimentua. Eta horiek edukitea bakarri kanpora 5 minutu pixa kaka etxera, ez, hortako ez ekarri txakurra. Pena bada, niri esate duzten nian hori bajo, eta zela, eta nestako zura txakurra, ze duna, nire amakin bizi da. Orduan, hori, eske ez dauko denborarik. Azkenean, txorienera, goiz etorri binaz, goizien. Gero txorien ez daukatenien bebai, lanian ibiltzen az, beraz, txakurra ondo zaintzeko denborarik ez daukase hori. 3 aldiz, atara inbida. Bai, gutxienez. Eta gero, sin más, ardura eman, orduan. Eta atara zuk esan dozuna. Atara, ondo atara. Atara. Ez etxe aspira holan, txixa itxeko 2 minutu da gero berrizigo, ez? Da orduan. Nik azkenengo izan nuena, Doberman bat. Bai. Gauzan, holako segura batek guarda hil inbersuela. 6 hilabetekin, ez zuelako balio, zaintzeko ez zuen balio, zan onegia. Eta lagun bat esan zen, hor da tipo bat, txakurra hilin behar duela, eta ez da izan, eta junitzen beragana, eta txakurra hilin behar duzu, eta zuetzako. Eta nik egunero, korri gehien ematen nuen. Gehiago esan gizut, 3-4 egun segidan ematen nuenean, eta prakamotzetan ikusten ninduenean, eskutatu itxasan. Hartu eta esaten, ez ikusteko niri. Hori konfinamendu garaian bebai pasasan jendiakin, ez? Jendiak erosizitun txakurrak, eguziak kalera atalateko. Da, ikusten zabenean Javi haulan ja, berokisa jartzen esaten zain txakurra. Berriz kalera, Jatara ustazu 6 aldiz, mesedez. Ja, ez dago txixelarririk ez daukate zer, ja. Utzia zupakian. Bueno, ikusten duzu, zelan samurra, hemen daude, hau dana, gelatinosua da, hau aragia hemen, eta hau edia muturrak, hau, benetan, hauek, nik gustatzen zizkit, holan, frejitu ala, jateko moduan daude hauek. Eta holako gauza guztia bezala, saltzako gauza guztiak eta holan, potentea direna, egun batetik bestera hobetu iten dira, goxua goten dira urrengo egunean, ezkenean basaporia hor geratzen da, ez da? Bai. Bueno, hemen esandakoa, kipula erregosten, eta botako dituguna da, txak, lehen erabilitako, porrua zenarioa, eta beste kipula. Eta zure txakurra antzututa zauen? Ez, bueno, emia zan, izan genitun ume horre junginen bat, Dobermana zeuskala, eta arekin izan zituen umiak, ze bestela izan zuen... Psikologikoa, embarazo psikologikoa, bai. Ez da inoiz entzun duzuen, embarazo psikologiko txakurrek izaten dute batzuktan, eta berak, batean, esneatan ematen zuen, hartu zuen zapatilla berea izango bazan moduan, niriak badauzka olakoak. Bai, eta esnea ematen zuen, da gozan oso mimosa denbora, eta, bueno, esan ziguten, horretako oberena da, umiak izatia, eta ja hortik aurrera esan, gehiago ez genuen inoiz izan, baina, esnia eta nire zapatia hartu zuen bere ume bat izango bazan moduan, da, bueno, zaingo du. Bai, errespetatu, eta zain ju. Azken, txakurrak berehala ugaltzen dira dauki errestasun pila bat. Bai, gube bai. Bueno, guk geroz eta gutxi hau. Esan daue gizonak geroz eta, bueno, ugalkortasuna badabizela galtzen da etorkizunean, zailtasuna eta egongo dela, ze espermatozoiden konzentrazioa, jetxi da, 151,6. Bai. Nik ez dakit hori seinale dan mundutik, holan ez dateko zizen ume gehiago zemen ja pila jende gabiz bizitzen da, ez dakit seinale dan edo, bueno, esaten dago bai, elikadura txarragatik dala, estresagatik. Daramaun bizi modua, eta gaur egun... Eta mugikorra poltsikoan eramateagatik. Nundakotzu? Niko. Enkajoian, ondo.
Ez, baina egia, nik lagun pila bat dauzkat, oin, 30 piku urte, 30 piku umea izan nahian, eta egin dizkete frogak eta esan dizket, bello, dauzkazu, gutxi, tontuak eta alperrak. Osa, ara behira beharrean, ara behira daude. Eta, bueno, oin hor daude, inseminazioak eta hola, hartu, zure hiru libratzen dienak hartu, sartu, eta, bueno, egizan arazoa handia da, gero adinak zerikusia badauke, eta jendeak gero eta... Gero eta berandu hau zeitzu da orduan. Nahi eta nahi ez, horrek eragina badauka. Olako klinika pila badauz. Eta, bueno, azkenian, hori. Gure gozu, umiek auki, gazte hasi, da, bueno, nire apur baina edadien limiten hau. Bueno. Badauka denbora, ondikan. Denbora, Zela doian errezetia, hori, kontau. Ez, saltza hemen, lehen zagarra esan dugu falta zala, estugola bota, emotako iskotatalak, eta hau dana gero birrindu ingo du, orduan ez erotu hemen txiki-txiki mosten da hori. Eta zagarra, zandako lako kontuetin, batez ere, oiaskoakin, txerriakin oso ondo juten da, eta animatu, saltzan egiten duzunean egun batean, hori, oiasko batero, prestatu holan zagarra bota, gero zagardo txorrota bat, eta ikusiko zuen ze goxua geratzen den. Tau, txael muturrak erosten baditzugu ja egositxakuak ez arate gixatan, mostu, irinetik eta arrautzatik pasatu eta fregitu. Oso, da gero saltxan sartu. Ezen nuke izango, hau. Saldia. Saldia, muturren saporiakin, eta horrek, muturren saporia eta gorputza emango dio. Muturren saporia berezixa da, edo jarri zeike aragi salda bat etxien injakua. Aragi salda, muturren sapore gehiago izango du, bere usaia, eta batez ere gelatina, eta testura. Testuran asko nabaritzen da. Oin, bueno, abestu genduen agur xuberoa, hor, Hilario Arbelaitzen errezeta kutxunetako bat ziren, bere txalmasaiak. Txalmasaian, oien saltzaren brilloa eta testura zen ikusgarria eta segatik. Ere egosten zituelako txalmasai horiek txerriankak egosi zituen ur berdinak. Egosten zituen txerriankak, errezeta bat geneukan txerriankakan betikoa hangoa, xuberokoa, eta ur berdin hori hartu eta hor sartzen zituen, da horrekin egosten zituen txalmasaiak. Orduan, zeukaten gorputz bat eta oso gelatinosoa, eta honekin berdina erratzen da. Bale, orduan, oin, arrautzak irabiatuko ditut, eta, bueno, hau eskeneak utziko. Ingo duena da, jugu naiz, purearen egiten, ze falta zaigu oin. Hemen ja... Ni hasiko naz, Ez, baina nahi dut esan... Bidea lanetara. Ez. Hemen, gurina botako dugu, pure bat inbar dugula, patata pure bat. Hor bertan bota bizu. Bai, bertan. Bale. Esne pixka botako dut hemen, einago enuka birrindu aparte. Ni pentsatzen inbizinula patata purea eta gero hortik gainetik asa bota. Asmoa hori izan, baina tokirik ez daukadanez, eta txorienen improvisatzea. Asko gustatzen zaigunez, ingo gana da, patata, berta da bota. Hori da azkenean, etxian inzaikin gauza bat, errezetia nundik nola doian jakinda, azkenean zuen bertxioain, etxetik dauko zuen osagaiekin da tresnekin. Eta aldan katxarro gutxien zikintzea, ze jendeari hori bakizu esaiola gustatzen. Eta ni horrekin esan oso moldo moldatzen. Ez da, nik olako gailu bat etxerako enuke erosiko. Ze egia da ezkara gu oso patata pure zaleak etxean. Ez? Egin ezkero jango lukete umea, baina ni... Ni pila bat gustatzen. Takit. Eta hemen, nik enuke, daukat etxean betikoa. Nik hori daukat. Eta horrekin baina honekin... Beraz honek gero aukiko dau testura artisaua. Era. Era. Ez, azkenean dauka asa da, ez dugu birrintzen. Ez da hain... Bakarria zapaltzea patatak, orduan aukiko dau testuria hori asana eta. Zukaldari batzuk esaten dela, patata purea birrintzia sakrilegio bat dala. Nik berdin zait, birrinduta ere ondo jaten dut, testura aldatu iten da egia da, geratzen da, nietzago krematxoagoa, baina batzuk esaten dute hori ez dela patatan testura olako ez dela izan behar, ez da izer da. Bakoitza jatia nahi dagoen moruan ez, eta jazta. Gustora, jan behar da eta kozinatu behar da, gustora. Ez dago ez da hola nitxen, zuri gustatzen bagatzu, izu. Hori da. Saltza iteko, tomate saltza pixka bat, niko itura dukadala danai tomate saltza botatzeko, gustatzen zait, etxean beti tomate saltza inda dukagu, eta ardo txuria o txakolina o daukazuena. Eta ondo ataratzen bada,
errestago apuntauko itxeko. Bai. Bai, ez ditut olako gauzak eta hori lehen esan dozuna, ez daukato itxurarik etxian itxeko. Daukato itxuria, ba, aman etxian, da, badauz Arrasaten eta Bilbon eta badauz jatetxe batzuk, horren era itxe itxuzela olako gauza berezixak, baina ez, etxian kosinatzeko eta ez daukato itxurarik. Eta hori bai, horrelako jenteak olako gauza jateko juten da, holan, konfiantzazko jatetxeaz, ez da, olako gauzak nola garbitu ete ditu, nola... Gaur egun garbi datoz, ez? Gaur egun garbi, horren arazoik ez dago, eta nik uste dut jatetxe guztietan atatzen duten edozein gauza horrelakoa ona da hola, hor beldurrik izan. Utziko dugu lurruntzen pixka eta ardoa, eta gero saldarekin bustiko dugu. Polita da nola ditzen dioten Italian gauza hauei, ez? Tripakiei eta holako gauzei, ez? Kaskeriai. Kaskeria, bai, erderaz. Bakizu laurdenetan saltzen dela, ez? Aurreko laurdena, atzeko laurdena eta hori, ez? Bosgarren laurdena ditzen dute. Ah, bai. Olako gauzei bihotzak, birikak eta soberak eta horre die, bosgarren laurdena. Izen polita esan. Bai, polita poetikoa. Originala bada, bintzat. Bueno, piperbeltz pixka bat hemen, gero gatz puntuan probatuko nola dagoen. Eta hemen, hoxe, irekin aldi bat eroan pixkat berotu aldi bat eitea, eta gure pure berezi hau inda izango genuke. Oso ondo. Eta hain bakarri falta zeiguna da, hau lurruntzea, eta irinetik, arrautzetik, pasatu gure muturrak, eta frijitzen joan. Zure errezetak zer bauka da gana, ez? Gutxi, baina, bueno, gehituko zau gure oso gauzaren bat. Ontsi gatoz. Ari gara, lana hartzen, baina merezi du. Bueno, hemen, saltza, egosi danean ordu erdiz, birrindu dugu, iragazi dugu, eta hor daukagu. Gure txal muturra talak irinetik basatu, irinetik ondo irinezatu. Da, zenbat aldatu dauen, ze igual ikusi dozuenean saioan hasiera da ikusi dozuer txal muturrak gordinak, igual ez dauke holan itxura, ba, igual ez tozu eskatuko, taberna baten, baina ikusi ditzuzunean holan frigituta, hor gauzi aldatzen da, Bai, aldatzen juten da, bai. Hori beste gauza dauka. Eta behin, gero saltzan, eta egon direnean, ordu erditxo batekin ero 10 minutukin nahikoa da, baina, eta hurrengo egunean berotzen dituzunean, bueno, ni gure etxean bintzat, holako gauzan zalea gara, eta bueno, Gainera, urtia azteko esaten dabe, ez? Honek aldapak egoten diela ekonomien eta gauza merkiak izaten die, bueno, tripakixak eta honek lehen ezadoz ez, bosgarren laurdena, Italian esaten dan bezala, azkenien gauza xumetaz hartzen danez, normalin merki izaten da. Eta holako gauzakin gatoz, 2023an, pate bat iteko asmoa daukat, hemen, bueno, Patrikin legune hitzeiten nuen. Txeko lan zerrenda. Zerrenda daukagu hor, zerrenda bat Oiazkoen gibe... Oiazkoan gibelakin, egia esan, ni badaukator reseta bat Frantzian egiten genuela, eta Oiazkoan gibelakin, baina gero, pixkat saltzeatzen ibili naiz, eta, bueno, badago bat, Joselito hitzei, aipatu zen baten urdaiazpikuna, eta Joselito web horrian badaukate bat, iten dara, gibelak eta erabili beharrean, txerriaren atal ezberdinak holan dira, Solomoaren burua holan koipetsua hoak eta ezain politak, baina badaukate holako pate bat ere horrekin itekoa, zoragarria, eta, bueno, patea guk beti jan izan duguna, ikusiko zuen nola egiten den. Guk oioan egiten da, baina ingo du, baina txerrian egin alda, antzarrena, ero nahi duzuena. Ingo. Jarraitzuko gabonetako errezetekin, igual, erreketaraino behintzat ingo itxugu, ez da? Au! Nik ez dakit hori gabonetakoa da! Horrek... Ondo zauz? Lagunduko zu, tengo nik? Behitu. Aitor, honek? Bai, txerri usaina bai, ai, ama, niro izan da ez da. Honek gauza beti iten da. Bai. Txerriankak eta egosten ditugunean, salto asko egiten dau. Hemen jarriko naz. Hori da, zu hor, distantzira, espada. Bai. Kaixo, Patrice moduz. Erreza itxeso. Bai, txerriankak eta inoiz egosi badituzu, benetan salto egiten dutela eta min egiten dau, Eta jarriko zuen zukalde guztia kristo egin da. Zipristinez beteta. Bai, hor badau truko bat, baina ez dakit aipatu aldan, indukzioa etxean baldin baukazue, bakizu zuek hemen egunkaria jartzen duzue azpian, eta ero sartaia gainean, indukzioaren gainean... Hori, ez da erreten? Eta papela, zeperez, ez du berorik hartzen. Indukzioak ez dio ematen. Bakarrik ematen dio metalari, gaineko ontziari. Baina,
Batzuk izaten dute etxean gero indukzioa beharrean bitroceramika, eta bitroceramikaekin ezin da egin. Hau, egonek geldi, Nik sua daukat. Suarekin uste papel ezin dela jarri izpian. Ez, nik bai, pentsetan dut ez, igual... Saiatuko naz, kontakotzut. Vale. Eta, airfryerra ero deko borratzien, Bai. Horrekin zozer garbixoa, jango. Horrekin zozer garbixoa da lontxo segitxuen ingo. Bai. Ez dakin txal muturrak hori itxeko aukerarik egongo zan. Igual bai. Behin egozita gero bai. Egozita gero, bai, gorritu bat eman hor. Bai. Eta oso goxua eratuko da. Bueno, utziazu hauek pixka batzuk frigitzen, Eta gero, izango zan nolan. Hartu, eta saltzara. Eta hemen 10 minutu irakiten bai. Plop, plop, plop. Beste salto bat. Segitxuen gatoz, saltorik ez dauenien. Hori da, padre, junara, atzala, kapa. Txitxura goxua. Bai, pena da, bihar ezin daztatzea hauek. Hau, zuzenien jarri bizu hemen? Bai. Pentsatzen hori oinarri bezala. Aldamenean. Aldamenean. Bai. Zer da penia? Hauek bihar egon. Hauek gero patri eraman etxera. Bueno, horrek edo, utzi euskaioen da, bixarelan itzen dugunien amaiketako hemen txorienen. Honek oso kafe saldia di gure lantaldeko. Zuk imaginaz oso hor betaurreko duna hauek jaten? Zer ezala? Ez! Oin ibiliko da orain. Betxu zelako plantak itxitu. Ez que ja, irudia baneukan, ikusi gabe, banekin nola egongo zan. Holan. Bueno, aldamenean hemen gure txal muturrak, eta aldamenean pure pixka bat. Holan, inungo komplikazio gabe. Lapurtuko dio nire lankideari, bere osaia jarri dituela hemen. Ez dakit erreztia berdin atarako jaten, bi osto horri bari, baina, bueno, saiatuko gara. Hemen dauzkazue gure txal muturrak, asa eta patata purearekin. Txak, alezen oneritzia badaukagu purearekin, Eta zezen dau? Ona daula. Ona daula? Bai, asaga bebe jango lukela. Jone kristoneko testuri dauka, Bai. Bona, ber, jangot bixa batera. Hori da. Arrazoia. Bero, padre. Sorixonak, Oso goxua. Hau gauza beti esango dut, beti gozoak goten. Bai, nik uste dut, Alberto be jango dauela. Ikusi dagoelako hori hasierakoa, baina eske holan ikusitza, hau da. Hene. Gu maite ditugu gure txanoka. Utzi da zuni honeken, Patri? Utzi bat gixau. Patri, Ontxe esango zut. Nola sarta ginekin da, Alberto, hori egin behar da, hemen zua behar duzu zer baitetako zuk? Behar duzu? Katxila, detxe. Bueno, jasoko du. Zuk jaso hori hor, eta nik kontakot, nire errezetia, inbiotela barren horri beteak air fryerren. Hala, ninjogu errezeta bat, bueno, ez da astuna, besta, nire eskatai astuna pentsa, baina inbio bat harina urtia, light. Ondo jarraitzeko. Ondo jarraitzeko. Orduan, segitxuen kontakotzu zela ingoten. Garbitzen dozun bitartean. Lehengo barrengo horixak garbitxu ingoitzugu, satitxu, alde batetik buruak eta beste batetik bustanak, eta gero bustanak txikitxu eta tipularekin erregoziko ditugu sartakin baten. Bitartean, almendra, berakatza eta perresila birrinduko ditugu lan ore bat inarte, eta gero barrengo horri bakoitza bustan eta tipul betegarrixakin bete, almendra txigortu bat gainetik jarri, eta 10 minutuz kozinatu gure air fryerren 200 gradutara. Oso ondo. Bai, ez da? Ze hona, Ze hona barren gorriak, ez da? Urdai azpiko zatia jaten egin. Ai, mesedes ez, Abisatu indigu, Urdai azpikoa mesedes ez ikutu. Bai, 3 xafla bakarrik ekarri ditut. Urrengoen gehiago ekarri dikot. Bueno, orden, nola zan? Honez da horari airfryerrei nola funtzionatzen zuen. Bueno, lehenengo hasi bigara, hau erregosten, kipula erregosten da, erregosten dan bitartian, kenduko ditugu barrengorrexan bustanak eta buruak. Hone barrengorrexak, behitu, erakutziko dut erosi ditut, batzuk haundixak. Zetorten die, batzuk izaten dira txikitsuak, mera behitxu zelako tamaina daukien honek, Hone die, potoloak da. Nik uste dut, ze honek ezetasuna daukie, azkenian perretxikuek eta askotan erretza dituzunian edo kosinatza dituzunian txiki geratzen die. Orduan nik aukeran,
eroste ditut holan haundixak, eta holan eskatori gertatzen edo. Vale. Galdera, betu lehen, oitxurataz da gabon sarretan da ginen ostiralean hitz egiten, Patri. Bai, inzinu nolako ez, jarri zinun taia gorrixa. Eta haina betu ekin genuen, gero afarian, etxekoekin hitz egiten egon ginen da, ateazan tema, ez? Zuaitza gabonetakoa noiz arte itxein behar dan. Errege ostera arte, nik beti, abenduko zubixan jarri, eta errege ostien kendu. Beti. Igual, batzuk alperra dauki da apirilera arte da izeten dabe. Lemunean batekin hitz egiten, darek otzailera arte eukiten zuela. Otzailera arte. Otzailera arte. Otzailera karnabala die. Gure etxean egia da, erregeak ez ditugula ospatzen dugu ekin urte betetzeguna. 6an jaio zelako, baina gure etxean lehen... Eki da, etxeko erregea, orduan. Bai, gure etxean opariak ez ditugu sekulen erregetan, oin tokatzen zait, sasoi horietan opariak erosi behar izatea, eta zer, biltzen dizut erregetako, eta ez da erregetako da, gure etxeko erregeantzako, baina ez da erregetako batentzako, zain bat errege ditugu gure etxean. Gurian beti izan da, olentzerok ekartzen zozkun guri oparixak, eta gero erregiek eta ekartzen zozkuen detaietxoren bat. Nire bako zekartzen erregeak, kantzontzilloak. Eta izaten zen, nietia bibi oparitzaztela kantzontzilloak, ero pijama bat. Hori, biharrezko gauzak, ez? Nik beti pentsatzen oparixak, ez dakit nerekin adoz zauzen, niretako oparixak izan media, kapritxo moruan. Nik horrek nire amak eta nire amamak eta beti igual oparixa eta aterkin bat da. Biosuta, urte betetzean aterkin bat jae. Horrek ez daka fantasiarik, oparitxu beste gauza bat. Bai, pijamak, gatzerdixak, aterkina da, olako gauzak. Hori, da orduan, hor danetik entzuten da, eta badaude jentea, hori, urtarri erdiari arte, bestatzu, behin gabon zarrak eta pasatu da gero, kentzen dutena, guk egi esan, hori, gabon zarra pasatu da gero, normalen kentzen dugu, nien eiz izan, egin arte gure txian ezan jartzen zuaitzek, baina, maialen hasi izan, umeakin, Da Belena jarte dozue? Belena, eskara, bataiatu gabe naho, orduan zu pentsatu jartzen duguna. Nik bestu jarten. Ez. Krista utxarranaz. Gugolako hausarik ez daukagu gure txia. Bueno, zake jau, barren gorrietaz esan, guarnizio mundiala dala, 1000 gauzakin, zoragarri geratzen dela arroz txuria barren gorriekin inda, niri izugarri gustatzen zait. Ingo zu behin? Arroz txuria, barren gorri, txampiñoiekin? Bakit, gauza erresa dela, baina... Osua. Gustatzen, nekitzen hauena, ikasten nabienian eta ikasle pixuan, itxen itxun, barrengorritxak saltzan, holan tipula, sardo txurixas, eta gero arroz txurixain da horrekin nastu. Eta lagungarri moduan, ez? Bai, edo beste risotoa, baina ez dakizuk esaten duzu beste erabatera. Bai, nik, arroz txuria egiten dugun moduan beti, bara txuriakin da perresillakin, egiten dut, jartzen dut oliba berotzen. Azten danean bara txuria dantzan, perresil pixka bat, arroza bota, erregozi eta ero saldarekin. Hemen izango zen, berdina, baina arroza bota berrean, txampiñoia botatzen ditut. Txampiñoiek pixka salteatu, gero arroza bota eta saldarekin. Eta benetan oso zapore osua ematen diotela arrozari eta zoragarri gatzen. Eta Patrik esaten duena, ikusten dituzuelan handiak hemen, baina gero botatzen dituzunean arrozan geratzen dioleko atal txiki batzuk. Eta umi gehiago gure txian bitu horri ez di oso... Barrengorri saliak ez? Oso txampiñoin saliak ez diraz. Abitu. Niri gustatzen gat kurri erara, hemen enditzu dute barrengorriak kurri erara? Ni daki dela, ez. Bitu, ingo itxuz, ze hori da indian ikasi nagoen, oso errezta kutuna, dasko gustatzen jatena. Eta normalian, honek, enborrak, surtoinak, bustanak, ezakin nola ditzu. Honek jendiak itxera itxuna da bota. Zabaltza itxunian da, igual, plantxaren jakuak eta, ez dakite gonzaren, herrioxa aldian da oso popular di, ez? Honek txampixan buruak. Buruak txampa, jate itxuzte plantxan eta gero, edo otarrentxa batzukin, eta gero hone bustanak hartu eta bota. Niri betegarri xeitzeko bintzat, Enborrak bota, hori sekula. Bitu oso goxua geratzen dira, onjoak eta pretxikoak labean erreta, eta hori txorien ingen duen errezeta hori. Hartu, txapelak gorde, enborrak hartu, kipula pixkatekin eta erregozi, salteatu ondo. Eta egin da daudenean, hartu eta olako labeko erretillo batean, oinarrian, enborroiek salteatutan, pixka kozinatuta, honekin, tipularekin, da baratxuriarekin. Gero, enborrak gordinek jarri gainean, olio txorrota daun bat, perresilla pixka bat, salda pixka bat baldin bauko zuen, likido bat, beti labean zerbait sartzen dugunean likido bat gaizki ez da etortzen, eta labera hori 15-20 minutu. Zoragarri geratzen da, eta hori,
eta dena erabiltzen da, bota, ez da bota behar, zer? Ez da bota behar, zer da. Hau, azkenien hori, urtia harin azteko, ze jendeak, igual, erregabara arte, badau, ez dakit, 30tik edo bixamonatik, urtarriak batetik, dietan edo bakizu beti hasten die urteko proposamenak eta kirol gehiagoei. Aste beti irauten duela normalean. Osasuntxu aujan, proposamen honetan, honek badaukalekua, igual, urdaiazpikoa izan barik, ardozue jarri, indioiarran, aragi egozia, edo, jork egozia. Proposamen horien inguruan iten diena beti hori zuk esan duzuna, ez? Bai. Zuk baukatzu aurtengo lan proposamenik? Proposamenik ez jartzen nire buruari. Hori proposamen bada, baina, esaten dute, nik egia esan nolakoetan ez dut egiten, saiatuko na, izatu pinalak egiten, baina ez ditut egiten ninez, eta esaten dute korrikarako ona dela, baina espertu egiten ezpila, torda ez ditut egiten. Baina, badago horre teoria bat, esaten duena, holako proposamen bat egiten diozuen, ez? Kirola hasi behar naiz egiten, ero jateko zaintzen hasi behar naiz. 3 aste, 21 egun, egiten baituzu horrekin, normalean egi bihurtzen dela. Osa, ematen diozuela jarraipen bat. 3 aste da, 3 aste aguantatu behar dituzue horre, 3 aste aguantatzen baduzue, aukera dago, erronka hori buruari ero jarrirako aurrera ingo duzuela, eta kirola egiten jarrituko duzuela, 3 aste aguantatu behar dituzue, gure buruan txertatu arte, eta ja ohitura osasuntxu moduan geratzeko gure barruan. Izango, da. Nik, proposamen hori jarri otzan nire buruai. Kirol gehiago, azkenean, nik kirola lehen asko itxen hauen, apirilera arte, baina gero apirilean hasi nintzen, tour enpresakin, berriz hartu nauen, eta ordan baztertuta nauen, eta ontxe, 3 landa euskadala, baina guztiz baztertuta da kriston. Ez da nahiko kirol hori lan guztia egitea? Ez, baina faltan botatzen dut gimnasio, niri gimnasio asko gustatzen jat. Eta bai faltan botatzen dut da hango lagunak, ibiltzea, eta ni oso gimnasio salia, naz, nintzen. Hemen txedaukau, hogi birrindua bai aldozue jarri, baina, harin gabizen hontan, albendo irina edo, almendra irina. Edo jarri zeke bai, ur batzuk olan etxien txikituta. Hori, listo. Gero, sartakin honetan, antxe daukau zurtoinak eta tipula, erregozia, gehitxuko tzau, urdaiazpiko, zatitxo batzuk. Zatitxo batzuk, ondo, urdaiazpiko, ondo, ikusten dut, horregatxik ez dut, harin gure erosue jan, indio jarrana bai badaukazue, edo tomate deshidratatu batzuk, edo holan tipula eta barrengorrixen bustanak, da listo. Hemen perrexila gehitxuko, eta orduan, gero, inbidoguna da, holako, barrengorri baten gainen jarri. Betegarrixa. Hau, amengo bilarakada batero. Gero, hau nastuta gainetik, eta laban erre. Zer dino, hau ya, dino, ino dauela. Da, jazta, sin mas atarako. Hori bakizu da oso tipikoa lan, ez? Laguna batek uste, zer dino? Zer erantzuten den? Zer erantzuten da. Cerdo pequeño en Galicia. Zer dino? Joe, netxistiak txarra dira, baina, horre bai. Askotan esaten da, zer dinok? Zer dino? Cerdo pequeño en Galicia. Joe, mutil. Ez da txiste bat, da. Ez da txiste bat, hori argi geratu da. Oso bizkaitarra, ez, ona da. Nik ontxe, hori, esaten dut, ez da zara garaziek esaten, baina gero lagunei. Zer dinok eta? Bueno. Bat, argazkirako. Bai. Eta bestia? Guretako. Sartuko izkigu, txikixak edo ondixak? Txikixak, guretzako. Ondo da, gure barrengorri beteak urdaiazpikuekin. Eta hau, gogoratu, almendra birrinduana aukera bat da, hogi birrindurik gero espadaukazu, benetan, antzera geratzen da, eta zu sardeski, nundakotzu sardeski, Nei mokauko, hau da, ni Patrik erakutzi, tolako gauza mokauan jambarri. Eta ikusi duzue, zelako handixa zien da, zelako txiki geratu dien. Beraz, zuen omenez, bestela, bixer gauz, beste bi erresta gozokin 2023 estrenatzeko. Ze? Putzi mi da? Agur.